Baratxuri. Alabazan edo ez bazan, entzun dadila naiz irratian. Badago ipuin bat, berbada batzuk ezautzen dutela, izen batekin, beste batzuk izen batekin, zeda alako neska baten izena, edo batzuk ezautu duten mutiko baten izena. Baina nik dakitana, hau da, andoainen kontatzen zuten historio, o kontatzen dute igual, oraindik auskalo. Eta historio honetan kontatzen da, zeudela senarremazteak, eta hori bazuten alaba txiki bat. Eta horregatik, deitzen zioten, Baratxuri. Eta aita mendian lan egiten zuen, etxeko gauzak, eta alabak laguntzen ziren etxeko lanetan. Eta un batean, amak esan zion, joateko behiak gobernatzea, edo ikustean nola zeuden hor mendian, eta laxe joan zen, Baratxuri, txik. Denbora gehiago maten zula ibiltzen, oso txikia zelako, eta proposa txikiak dira, eta horren denbora gehiago maten zuten. Eta bazirudien, behiak urrutiagoa zeudela, benetan zeudenak baino. Halako batean, Baratxuri, heldu zen, ikusi zituen behiak ondo zeudela, eta no maite, loguria sartu, zestarako gogoa, eta lo, gelditu zen. Behiak bitartean inguruan, eta behi batek, ez zuen ikusi eta belarra jaten aizela, nun eta horrak irentzi zuen Baratxuri. Denbora pasa zen, eta harrituta, preokupatuta, alaba ez zelakoa llegatzen, eta behiak ez dare, eta atera zen, bidera, topatzen zituen. Eta aiatu zen, behiak zeuden lekura, eta alabaren arrastoik ez. Eta zizen deika, Baratxuri, nun zaude? Eta zerrez, Baratxuri, nun zaude? Eta Baratxuri, behian tripetatik, oiukatzen zuen, hemen naiz. Hain txigia izan da, eta behian baten barruan, imaginatu, zitzaion bateren zuten. Eta etxera bueltatu zen, preokupatuta, auskalo, igual etxean dago, auskalo. Tarte horretan, behiak bagizue zer egiten, behiak eta mundu guztia, jandagero zer egiten den, ezta? Kaka egin zuen, eta kakartean, han erortzen da, Baratxuri, dena kaka plasta eginda. Eta alaxe, joan zen etxera, eta garbitu zen, eta hortxe gelditu zen dena. Handik egun batzutara, amak enkargu bat eman zion, Baratxuriri, eramateko bazkaria itari, mendian zegoela, eta Baratxuri beldurrez ezkeni bakarrik joatea, joan zaitez astoarekin, eta sar zaitez astoaren belarrian, eta antxe, seguro joango zara, eta gaina azkarrago. Eta joan zen, aitari, bazkari eman, eta ero bueltan, astoaren belarrian beti, eta bidean zijoala, hor nun ikuste ditu, gizon batzuk, lapurrak. Eta lapurrak, bere lapurreta, banatzen. Eta batak beste ere zeten zioten. Hau niretzat, hau iretzat. Eta orduan entzuntzen ahotxo bat. Eta niretzat? Baratxuri belarriaren barruan, oiuka. Denak, beldurtuta nundik ote zetorren ahotxori, norbait ote zegoen begiratu zuten, eta astoa bakarrik ikusten zuten, eta jarraitu zuten. Hau niretzat, eta niretzat? Eta berriro, beldurtuak, norbait ote zegoen, edo mamuren bat, auskalo, eta ja dardarka pixkat hasi ziren, eta berriro, hau niretzat, eta niretzat! Eta orduan, beldurrak airian, lasterka ziztuan abiatu zen handikan, eta Baratxuri, belarritik atera, antzuden txamponak eta guztiak hartu, astoaren gainean igo, eta etxera bueltatu zen. Eta diote, handik aurrera, lasai asko bizizan zirela, diruaren preokupazio handirik gabe. Eta hau, egia bazan, sake lanzar, eta gezurra bazan, ateraz dadila.